Bale, Nerea, komunikazio ezbortitzaz aritu gara, baina batzutan etxean edo eskolan ez da erraza izaten, ez? Orduan, zure gomendioa, zein izango litzateke lehenengo urratsa komunikazio eredu hau gure eguneroko harremanetan nolabait implementatzen hasteko edo txertatzeko? Bai, batzutan dakau gogo interes edo zentzu behiatzen dio, eta jarri nahi geha, baina egia da gure autoexigentzi edo presio bezala ere bizi dezakegula eta kulpa asko gehitu dezakegula baita ere, konturatzen ganean ez didala, ez bortizkiai, baizik gure bortizkerik erditura. Orduan niretzako pildora importanteena izango zen onartzea eta asumitzea gizakietanok aigela, bai helduak, bai guraso ezitzaile eta umeak edo gazteak ere bai, modu bortitzean. Momentu hortan estrategi eraginkorraik ez duelako topatzen, guretzako importantea den beharren bat asetzeko. Orduan, hori hartzen baldin badeu izpide bezala, gu ere deskarrilatzen ganean eta bortizkira juten ganean, praktika importante bada, gu geure burua ere modu ulerkor eta goxo baten tratatzen hastea bortizki aritu izanatik. Ze modelo bezala, komunikazioz bortitzak ez du bilatzen bortizkeria epaitzea edo kondenatzea edo hori aldaraztea, bestela gaizki egalako. Pistak eman nahi dizkigu, lehendabizi onartzeko, eta hortik abiatuta, eta hori zer gehiago eta nola egin dezaket, bortizki aritu baldin naiz, restauratzeko, bideratzeko, hurrengorako ebitatzeko, eta hortik nahi ikasten duteko.